Argi itzalak. Joritz Galarraga eta Katixa Perea. Baleta ikasten hasi nintzen, eduk animatuta horrena inun ikastaro bat edukin, Bilagonako musika eskola batean, eta ikastaro hortatik eduk animatu zian oso gaztian itzala, eta goendik aukeran ezin nula hasi, eta orduan animatu zian pixka baleta iten hasteko, oinarri bat hartzeko, teknika aldetik, gero euskal dantzetan ebai mejora izango zalakoan edo behintzat. Ni bai pentsatzetela balet klasikoa dela oinarri bat dantza estilo guztintzako, ez? Ematen dizun gorputzan kontrola, kolokazioa, azkenen balio izu gero dantzatzeko bai garaikidea, bai euskal dantza, bai nahi dezun estiloa, ez? Horrek ez du esan nahi klasikoa iten dezulako gero dena jakingo zula dantzatzen. Hori bai garrantzitsua da. Batzui kostatzen zaie ulertzea, oain artik euskal dantzan adibidez nik lan aitet bai euskal dantzako ikaslekin, inoiz ez dutela baleta eta beti dantzatu dute euskal dantza, gehien bat bai ikusten irakaslea eta pausoi kopiatzen dute eta izugarrizko koreografia politak iteituzte, oso pauso zaiak iteituzte, baina ni bapaten esati den, oain, hasiko gea, konstiente izaten, korputzakin zea izaten iten. Horrekin pixka deskolokatu iteiet. Azkenian, baletian hainbeste insistitze egun hasieran, kolokatu dena ondo, hoi lortu behar dela azkenean gero hortik atera izateko, ez? Pixkat garaikidean ematean askatasun guztioi hortan ebai laguntzeula hasieran kontrol horrek, ez? Eukitze horrek, gero deskontrolea juteko. Eta gero baleten daude pauso batzuk euskal dantzati datoztenak. Pade bask, sode bask, lotura handia dago. Eta tradizionalki, dantzasko denak tradizionalak dira, guain gaur egun hasi igual pixkat nasketo egiten pixka modernizatze aldea, baina bai da guztitututa tradizioakin, folkloriakin, musikaldetik ebai, azkenean parte da. Eta baletare baita dauka lotura, ze romantizismo garaian adibidez, garai hortako balet guztik folkloreakin oso... Bigarren menden gizonezkoak zian dantzatzen zutena gehiago, garrantzi gehiago zeukatenak, eta de hecho, Luis Amalaugarrena sortuzunak baleteko lehenengo eskola edo, gizonezkoa zen, eta beha zan alako maite minutazioen baletakin, hoi sortu zula ez, eta erromantizismo garai arte emakumeak ez zaukan indarra asko. Orduan hasi zian puntata jotzen, tutuakin, mutilak hasi zan beste paper bat iten, zala gehiago neskai laguntzea, neskai oaindik gehiago jotzea, eta oain berriro nik usten dut, aidala, mutila ez da bakarri gure jeltzeiguna, mutila berdin dantzatzeu eta berriro hartu du garrantzia, ez? Baina, hoi baletan barrun, baletak izan duen evoluzioan barrun, baina ikustetena da, oaindik ez dakidan ez jakintasuna edo oso buru gorra gehala, baina oaindik ikustet gizarte honetan asko txokatzeula mutil batek baletitea. Ni azteko ni euskal dantzetan hasi nintzanean, goguanekan, nik arreba ikusten nun beti dantzan, eta ni hasi nintzen eta utzi nun setxun bakarra nintzalako, mutil bakarra nintzalako. Eta urte batzutan igual ez nun dantzatu, baina berriz animatu nintzen, eta euskal dantzetan bainekan jende gehiago, mutil gehiago zeuden, neskaz aparte. Azkenean ez dakitela zenbatainoko garrantzia dakan mutila, neska ez, baina, umetan ebai gaina garrantzia ematezta igual zure onduan. Euskal dantzetan zuk esan ezun bezala baleten, euskal dantzetan ebai tradizionalki pixua gizonak zekan, beti. Emakumea zen pixkat adorno esango dugu, baina ez dakit pixkat paperoi zeukana, eta guain hasia pixkat aldatzen, neskarak hartutxulako igual gizonan paperak edo pixkanak aldatzen, baina berez tradizionalki gizona zen gehiena dantzatzuna, edo ikusgarri nahi tezuna, hanka goraino altxa, salto handinak, dena euskal dantzan kasune bai, lehen hola zen, gero gaur egun
ja berriz neska sartzen hasialako, baina tradizionalki azkenean bai gizonak zekan bere papera eta emakumeak berea, eta bikoteka zanean dago gizonan papera eta emakumeana tradizionalki euskal dantzetan, eta hori mantendu da. Gaur egun hasia zorionez, pixkat aldatzen, eta kasu batzuan gaina, nola tradizionalki ere bai herri bakoitzak bere dantza dauzka, eta gero bai festan barrun, normalean beti azaltzea herriko dantza hori, eta gaur egun hasi dia pixkat emakumea sartzen hor, zeba azkenean tradizionalki igual etzan egun osoan, o igual dantza guztietan azaltzen emakumeen. Nik askotan jolastet behiekin, guain mozorro kutsa badaukau, eta hortik atatzeit mozorrok, eta segun ze mozorro ateatzean, alako pauso egite dugu. Eta esaten dugu, printzesan mozorroa, mozen horretea gehienak, gauza dian bezala. Zulengoan galdetu zigona ber Euskal Herrin zemoz da dantzan kultura hori, ez? Jendia jutean ikustea, ez dan juten, nik ustet bai, kultura deixente da hola tradizioakiko, guaindik, behintzat, eta bai ozin herriktako talde txikik, jendia moitzeula. Eta gero egia da, igual jende balet bat ikusteko, sarrerak igual ez dia merkek, eta jende hori kostatu ite zaio. Konpainiak hemen ez daude asko, orduan zaila da dantzari bezala hemen gelditzen bazea, hortaz bizitzea. Iritze zait, azkenen profesio guztietan, guztet gauzak ondo egiten baituzuta gogokin, atatzezula. Baina egia da, igual hemen moitu merko genula. Dantzari izateko, moitu merko, daukazu suertea dantzazekoakin, baina bakizu aurra behi da, moitu merko zula. Nahi guaindik gaina egila da jendiak, esate, orduan ez zula nik iten. Bai, ez? Eta esplikatu behar izatet, 8 ordu itetutela, eta 8 orduan kontzeptu bakin igual jaite, orduan igual lana da, ez? Piskat, jendiak dakana guaindik ez dakala oso barrena dut da hoi, artetako zatioi dana lan bezala, ez? Nik ekarriet zapil hau, dala Amasan, Ollasko joku eguna ospatze dugu beti festetan, egun bat izatea. Eta pixka lotzetelako egun hoi, oso berezia da denontzako, eta objektu hau da azkenean denok baserretarrez jantzita jutegea, eta gero zapi bat emate dugu. Eta zapilo honek nahi goatzeit behintzat pixkat dantza egun hortan bereziki justu baserriz baserri pasatzea egun guztin zehar. Eta baserriro dantza egite dugu, eta orduan lotze folkloriakin, musikakin, dantzakin, eta netzat oso egun berezia da, eta guztiz lotuta da guztu itzaiten ari ganontat, oso horregatik ekarri eta objektua. Nik ekarriet txikitan, Gabonetan nik eskatu nun tutu bat. Eta netzako oso berezia da, ze bakitze esfortzua suposatu zuen ere txen. Eta gainea izan zen tutu romantiko bat, zala guaindik espezialagoa. Nire lehenengo koreografiako bakarka dantzatu nituenak tutu honekin izan zen. Eta gero aurreago nire ikaslek erabili dut ere, eta jundia adornok sartzen. Ez dakit, netzako oso berezia da.